Pello Reparaz naiz, musikaria, eta eszenatokiz eszenatoki munduko 11 toki ezagutu dut. Toki horietan guztietan euskaldun asko topatu ditut. Batzuk hemengoak eta beste batzuk atzerrikoak. Bitxia da, batzuk euskara eramaten dugu munduan barna eta beste batzuk euskarara datoz munduko edozein zokotatik. Izan ere, geografia mapetan baino, mugak ez ote daude geure buruan. Hauxe da Euskalonski, mugarik gabeko euskaldunak munduan. Kaixo Euskalonskiok, Veneziako urgeldoak atzean utzi eta Moskura abiatu gara gaur, Errusiar hiriburura. Ondo abiatzeko bilatzaile onenaren laguntza izan dugu. Non egiten duzu lan, ze konpainiarentzat? Yandex, Google bezala da. Eta baita itzultzaile onenarena ere. Ez dut nire izena? Zure izena? Bai. Pello. Eta zue pentsa ordea bidean ez dugunik ez usterik topatu. Eta orduan superstizioetako batzuk esate dut irribarre asko dituguena dela tontua edo ergela. Baita sustoren bat ere, eta nolako sustoak. Kaixo, Moskau. Ongi etorri. Ota ari du. Plaza Garia. Kaixo, Euskalonski. Gora Errusia. Priviet Mosku. Mosku entzun eta gerra hotxak datozkigut denoi. Gizonen ahots gogorrak eta desfileak. Igitaia eta mailua. Erlojuak betiko izoztuta geratu izan balira bezala. Baina Mosku bisitatu orduko jabetu gara erloju izoztuak geure baitan baino ez daudela. Geure aurre iritzietan. Bisita hasteko, zeruetara joateko gonbitea egin digu geure lehen Euskalonskiak, Polina Plexakek. Handik Josef Stalin kamaradaren garaian eraiki ziren 7 aizpak erakutsiko dizkigu. Garai batean Sobietar Batasunaren simbolo izandakoak. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6 bakarrik ikusten ditut nik? 7. Bale. Atzean dugu hori unibertsitatea, ez? Bai, gure unibertsitatea. Ados. Bai, orain ere Moskva City zentroa da. Hortaz ari zara, ez? Bai, Stalinek. Hori Stalinek ez? Ez. Oso modernoa da hori, Stalinek egin? Oso moderno, orain egiten dute. Bai, Stalinek egin zituen 7 arreba horiek, hau barne, haunditasuna erakusteko, ez? Bai. Baina orain, oso txiki gelditu dira, ez? Bai, orain eraikinak oso altuak egiten dute, eta ez dakit zergatik. Orduan esan dezakegu, Stalinen eraikinak gustatzen zaizkizu, baina Putinenak ez. Bai. Baina Ados. Stalinenak gustatzen zaizkit, baina zaharragoak gehiago. Bai, eh? Bai. Stalinek eginakoak, baina zarragoak are gehiago gustatzen zaizkizu. Bai. Ados. Eta hori... San Petersburgo bezalakoak. Bai, San Petersburgo klasikoagoa da. Bai. Zu bertakoa zara, ezta? San Petersburgo zara, ez? Eta San Petersburgo ere txikiagoa da, horregatik ez da hiriburua orain. Lehen hiriburua zen. Lehen bai? San Petersburgo hiriburua izan zen, eta gero Mosku. Lehenengo Kiev. Gero Mosku. Gero San Petersburgo. Eta orain Mosku. Berriz Mosku. Eta dena Errusiera dena Moskun dago. Bale, dena oso zentralizatua dago. Bai, dena Mosku. Ados. Eta pixka bat San Petersburgon eta beste territorioan. Bale. Gona ere, politazte koloretsua. Eskerrik asko. Jende asko ez dut ikusi gona horrekin hauetan, eh? Bai, baina oso tipikoa da. Bai? Baina jende askok ez du jazten, bakarrik nik, baina nire asko gustatzen zait. Hori izan behar dizu. Errusiera, oso errusiera da. Bai, ez? Aizu, estadio hau zein da? Hontan finala edo jokatu zen? Finala, nire ustez... Bai, mundialeko finala hemen jokatu zen. Mundialeko finalan. Bertan dugu. Munduaren zentroa izan da hori. Estadio principala da. Ados. Это было как сон, только наяву. Josef Stalinen 7 aizbetan handiena omen da Moskuko unibertsitatea.
Han lan egin duen Xabier Azpilagarekin lotu gara. Ea zer kontatzen digun. Unibertsitatea, atzi hortan. Bai. Horrematen ju klasik, ez? Ez, hau da, unibertsitatea da, gehien bat, zentroko pilarra. Bai. Gainontzekoa dira residentziak. Nik ematen ditut klasia, beste monstru izugarri handi batian, dagoena bertan. Daude... Unibertsitatean parte da, o da... Bai, daude fakultate ezberdinak unibertsitatean. Zein jau, tipu hau, hemen... Hau da, Lomonosov, da tipua emateotzan izena unibertsitateari. Eta izan da, da edo Rusiako intelektual handizenetako bat, ikasi zegoen idazten eta irakurtzen bere kontura, gero etorri izan Siberia edo kanpoko aldetikan edo etorri izan herri txiki batetikan Moskuraino ikastera asto batian edo gurdi batian. Asto batian? Bai, kimika ikasi zegoen, fizika, filosofia, gauza asko eta Rusiako intelektual handizenetako bat. Eta beran izenian dakate unibertsitatea, nola bait. Oso komuna da hemen ikuste jendia igotzea edifizioetara. Eta gainera, en plan, segurorik gabe, eta hartzen da edifizio altu bat, eta igotzen dira gora arte, eta goizan ateatzen da argazki bat, en plan. Baina ze, simaz, rollo parkur, rollo... Loko, bai, eta daudean goian izarrian, eta igozian bizpairu, eta oin igotzea dago super prohibiuta. Oso rusuituk, ez? Oso eruek, Oso soluak, oso soluak. Ekate, dia pixkat depresiua neurri handi batian, baino, ez da Gareko zen duten, irribarre eta gutxi txeguela. Bai. Daukate superstizio eta asko. Eta orduan superstizioetako batzuk esate du irribarre asko dituguena dala tontua edo ergela. Goratzaiz lehenengo gunean junintzala en plan, entrevista edo, jefia eta ezagutzea departamentukua. Eta irakasle guztizak, eta etor junintzan, da ni irribarretzu, jator, ondan nahi oskua ematen da irribarretzu, da tipak ezazostan ez ondo dago, Ni kanpotarra zera, eta ondo da, tolertzen dut, baina bai. Jakiteko. Batzutan, bintze izut, zertaz itezu garre. Graziosua naiz ni, baina, bueno, jatorra dira oso. Behin ja geruza hori pasatzasunean, ja kriston jatorra dira. Simbologia sovietikoa? Asko. Bai, ez? Asko kendu zeben, Sovietar Batasuna jaitsi zanean, eta leku batzutan ikusten da, en plan, metroen eta eskuadro bat kendu izan dutela eta asko ikusten da. Baina asko mantendu egin zen. Bai, ez da. Hemen asko ikusten da mantendu egin zela. Tira, potente. Eta goian hori izar gorria dago, orain ez du ikusten, ze... Ez da ikusten. Rainetu da, hori dira, Stalinekin zituen 7 arrebetan guztize dakate gainean izar gorri handi bat. Eta gero hori, bai mantentzen da, asko, saiatu ziren ikusten mantentzen asko, kidade bezalako bat mutilak eta neskak erakusterakoan estatuetan eta horrela. Garai batian egon zan ikusten Sovietar Batasunaren hasieran feminismoaren kaukizoan papeltxo bat, adibidez emakumeen eguna jai eguna da hemen, da izango da munduko leku bakarrentaikoa jai eguna dana. Eta saiatu ziren en plan simbologia mantentzerakoan mutila eta neskak. Hori gisa da bai neskak errol baten barruan sartuta. Osea, ez dira agertzen, normalean soldadua mutila dira. Eta neskak dira etxean itxotetzena, baina simbologia agertu aldian bai saiatzen dira mantentzen. Batzutan langileak dira, gogura langilea da, emakumea. Baizte guk, oain arte gainera Euskal Oskietekin ikusi ditugun estatua guztiak. Dira, gizonezkoak, normalen zalditan, berlariak... Aristokrazia. Europan generalian izaten da aristokrazia, eta hemen nintzen dabe erakusten da gehien bat, bai hori, ikasliak, langileak, kirolariak, soldaduak... Sovietar Batasuneko feminismo puntu horrek izan du zure ustez fruitua egungo gizartean? Keba. Egungo gizartea da Errusian oso patriarkala. Tentzinoa ditzen da, mutilari eskatzen jako, gizonak egin behar duen gauza, eta neska izan behar da, beste patroi batzuk betetzen dituena. Hortikan ateratzen bazara, gizarteak ez zaitu ondo tratatzen. Neska batek bai ezin du asko edan, neska batek ezin da izan oso basta, neska bat izan behar da fina, izan behar da... Feminismoak hemen lan asko dauka indikan egiteko. Esango nuke dela, Europan edo Euskal Herrian bezala, duela 20 urteko atzerapenarekin. Gure bigarren euskalonskia aurkeztuko dizuet orain, Natalia Meteleva. Euskaraz zoragarria egiten omen du. Museo berezi batean egin dugu hitzordua. Nonbait, margolanen ordez, haien deskribapenak baino ez omen daude. Ikus ditzagun. Bueno, ez dejatzen du, adibidez honetan, zagartzen du. В центре картины бюст человека в маске. Eta hori da? Erdian busto bat mozortuta dago. Mozorrotutako busto bat erdian. Bai. Imaginazio asko behar da, ez? Bai. Eta ikusi dezakezu
Kuadro originala, margolan originala. Pentsatzen dut margola originala ez dago. Ez hemen. Ez da hemen existitzen? ez inork. Ez inon. Inon, ez inon. Hau da originala. Hau da originala. Orduan, margolana, zuk sortzen duzu buruan. Bai, zure lana. Baizu zari da, tailer bat hemen esposizioaren erdian. Ez dakit, lan toki bat, edo erakusketa bat. Ez dakigu zer den, hemen dago, erdi-erdian kokatu dute hau. Ez dakigu, baina imaginatzen behar dugu. Eta guk adibidez ukitu dezakegu zerbait edo ez? Hartu nahi duzu zerbait. Galdetzen dut, egin daiteke? Bai. Ukitu ditzakegu gauzak? Bai. Ados? Aizutazu, Euskarara nola zinen musikaren bidez ere, edo? Euskal abesti bat entzun nuen. Aha, nun, irratian edo? Interneten aurkitu nuen musika talde bat, Lisabo izeneko. Lisabo? Bai, Lisabo izeneko, eta maite minduta nengoen. Lisaboren abestiak eta euskera ere bai. Ados, osea, euskara ezagutu zenuen Lisabori esker. Bai. Eta jakinetek ez abesti entzun zenuen, Lisaboren ze abesti entzun zenuen lehenengoa? Iparrorratza. Lisaboren iparrorratza. Oso gogorra. Musika oso gogorra eta bokala ere bai oso gogorra da. Ados. Eta umorea oso tristea, baina gaiak, gizartearen gaiak oso garrantzitsuak nire ustez. Iparrorratza, hori temazoa da, zu? Natasha? Errusieraz, hau da. Ados. Baina euskaran badago letra soinu hau. Soinu hori ze izango zen? Normalean, hau. Ese, Natasha. Bai, euskaran normalean ahots xe. Jesus, adibidez. Ados. Baina pertsona batzuk, Jesus. Hau da ezberdina. Eta oso interesgarria da. Niretzat, normalean nire izena diminutiboa idatzi dut. Nola? Natasha. Natasha, isarekin. Nire izena Natalia, normalean Natalia, baina Errusian erabiltzen dugu lagunekin Natasha. Eta ni idatzi behar dut Natasha. Ez dut nire izena? Zure izena? Bai. Pello. Errusieraz idatzi behar dut ele. Ele, ados. Baina euskaraz Pello, ahots. Eki berezia, Berezia, bai. Oso berezia da. Eta zure diminutiboa? Nire arrebak esatin Pellotxu. Pellotxu. Bai, eta Natasha ere dauka hau, diminutiboa pixka bat. Zure asmazan diminutibo kutsu hori ematea, euskal diminutibo kutsua. Bai. Nik horrela idatzeko dut zure hor. Baina lehenengo, harremanak distantzia daukagu, Natalia idaztea, normalean. Eta gero, Natasha ipiniko dut. Euskal Herria aspalditik ezagutzen duten bi lagun aipatu dizkidate. Julia Zverujak eta Iban Bayer. Etxera joateko gonbidapena egin didate. Haiez gain ba omen da maskota bat. Batak eta besteak denak ezagutzeko irrikaz nago. Nahi baduzu txampan pixkat hartu? Txampan pixka bat? Bai. Askotan hartzen duzu hemen? Ez, baina oso tipikoa da ongi etorri ematea. Bale, ongi etorri emateko txampaina edatea. Ados. Eta nungo txampaina da? Frantsesa da edo? Ez. Txampan rus. Sovietar. Sovietar. Sovietarra. Ez dut atze jartzen du hemen? Šampanske. Šampanske? Šampanskoje. Cimlanskoje. Cimlanskoje. Hori da... Txampainaren marka? Toki batean... Toki. Ados.
Hoxe, ez da eroriko, ez? Bizikleta kapaintzeko hor? Txapelketako txirindula da. Txapelketakoa? Ados? Txirindula hau entrenatzekoa. Bereziak dira, ez, txirrindula hauek? Bai. Kuriosoak, ez? Eko bereziak eta txirindula hau normala da, baina konektatuta dago aparatu hau. Aha, aparatu hau internetera konektatua? Bai. Ados? Pantailan alduzu ikusi zer gertatu. Pantailan ikusten duzu nola zoazen zu? Bai. Eta kurbak zukartu behar dituzu? Ez, kurbak ez. Baina aldapak gora, aldapak bera. Sumatzen duzu. Resistentzia... Ados. Asko gustatzen zaizue bizikleta, eh? Bai. Etxe honetan, ezta? Asko egiten dugu, bai, eta asko gustatzen zaigu. Eta oso garrantzitsua da elkarrekin egitea. Eta hemen ere, elkarrekin hemen ere, eta mundu osoan leku politak ikusi ginituen. Elkarrekin? Elkarrekin. Eta lana ere elkarrekin egiten duzue? Bai, beti. Eta oso pozik gaude. Egun osoa elkarrekin pasatzen duzue? Bai. Bai, ez? Bai, 13 ordu edonero. 24 ordu? Bai, eta 13 urte elkarrekin gaude. Eta beno, oso pozik gaude. Eta filmen bidez entzun ditugu Errusiari buruzko kontuak. Kontu zaharrak gehienak. Horregatik, ilusio berezia egiten dit urrengo euskalonskia ezagutzeak. Anastasia Gruzdeva, 22 urte baino ez ditu. Moskuko metroan egin dugu hitzordua. Kaixo! Zer modu? Kaixo, Pedro? Ongi, naztza, ondo. Zu itxoiten hemen Mosku ezagutzen du kanpotik, baina barrunbeak ezagutzeko gogotan. Bai. Oso handia eta edera da. Bai? Ikusiko duzu? Bai, ozen? Oaz? Guztia, tira. Давай зажгем огонь, брат, тот, что на двоих. Давай вдвоем помолчим, город уже стих. Кто мы для них, кто мы. Эти бетонных стен, жизнь требует конца. Zer luzea da, ez? Nahiko luzea, baina San Petersburgoan eskalilerak luzeagoak dira. Are luzeago? Bai. Someka joaten dira, ez? Ibaiagatik. Ibaiagatik da. Oso. Ze, ibaia dago eta joan bazara azpira. Bai. Horregatik Jesukriston eskailerak eta Jesukriston... Hola zareten errusiarrak, beti gauzak haundi, Этот дым дарит улыбки, жизнь на листах, нечем стирать ошибки. Не поздно все исправить и начать все сначала, разобрать... Ez zarata egiten duen honek, Zer da, hau zer da, errusiarraten iratzar gailua? Ez pentsa, barruan jende asko lotan joaten da. Lotan? Bai. Osea, guretzak kanpotik gatozen ontzak kriston zarata esnatzeko, eta errusiarrak barruan lotan. Bai. Ez du estazioa, benetan ederra da, eta niretza da, txokanta eta oso potentea. Ez zuentzat normala da, ohituta zaudeteia, oze... Ederra da, baina ohituta gaude. Denak, estazio guztiak dira hain politak, horrela hain handiak eta hain... Ontzumezke ederra da, baina nire estazio maitea bestea da. Beste bat? Bai, txiste prude. Nola da? Txiste prude. Txiste, horrela esan behar dut? Prude. Frantsesa dirudi horrek, txiste, prude. A ber? Baina ez barrutik baizik eta kanpotik. Kanpotik gustatzen zaitu? Bai. Hori erakutsi behar diazu. Bazen? Bai? Txiste, prude. Мы с тобой шепотом спрашивали, что потом. Erakutsi behar diazu pixkatxo bat errusiarrez. Zure errusiar frantsestu horretan. Nola esan dezaket adibidez? Eskerrik asko euskaraz ikastearren. Большое спасибо, что говоришь по-баскски.
Большое спасибо. Что говоришь? Что говоришь? Что ке? Что говоришь? Что говоришь? По-баскски. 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 Бай. По-баскски. Бай, осондо. Babas pasiba, stokari gabaski. Eskerrik asko, benetan, euskaraz ikastarren. Hori zen. Zaila da, Errusiera, oso ezberdina da. Ez da, euskara oso zaila da. Euskara zaila da? Bai. Zaila egiten zaizu? Bai? Oso ezberdina da. Errusiarretik. Bai, hori seguro. Eta ingelesa, eta espainola, eta frantzesa. Bai, denetatik ezberdina, ez? Denbora asko daramazu ikasten zu? Bakarrik bat. Urte bat? Urte bat, bai. Duela urte bete hasi zinen euskara ikasten. Orduan, lokartuko zinateke orain? Bakarrik banainko, bai. Egia bai, eta nirekin ez? Ez. Ez? Begira, hemen baduzu, Hemen baduzu, egiteko, Hola bai, Gaur goiz esnatu zara? Zer? Zer ordutan esnatu zara gaur? Zortzietan? Bai. Hori goiz da, zuretzat? Niretzat bai. Zuretzat bai? Bereziki igandean. Zuzortan esnatzen zara? Igande batez, bai. Igande batez. Batzuetan amaikan edo... Amaikak. Ordu batetan? Ordu batan? Edo bietan edo... Hori bai, ordu bitan esnatzea, Ze lujoa. Lanera joateko, zorrutan esnatzen zara? Baina... freelance egiten dut. Non egiten duzu lan, ze konpainiaren zat? Yandex. Google bezala da. Google bezala? Ba, Errusiar Google. Errusiar Googlean egiten duzu lan zuk? Bai. Oi, ba. Eta zein da zure lana? Siri badakizu? Siri, bai. Yandexen badago Alisa. Alisa Siri bezala da. Vale. Errusiar Siri. Eta esaten diozu zer egin behar duen, zerbait bilatzeko edo, asistente pertsona da bezala, robot bat. Bai. O robota edo. Bai. Eta nik transkripzioak idazten eta... Eta zein da 22 urteko errusiar baten ametsa? Ametsa? Bai. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция спортивная. Dirua izatea. Hori da zure ametsa? Пассажирам с детьми и беременным женщинам. Bai. Делай вопреки, делай от руки, мир переверни, небо. Ez diazu orainik esan, zerratik ikasten euskara? Hizkuntza isolatu da, horregatik oso interesgarria da niretzat. Hizkuntzalaria izan da, ez? Baina, kurioso egiten da, ez? Nola, zerratik ikasten duzun euskara bezalako hizkuntza txiki bat eta ez adibidez txinatarra, ez? Zuko hemen alboan duzula eta txinoa jakinda, pues, erraza izango zen edo ate batzuk iriko zizkizun ziurrenik, han, ez? Bueno, naiz oso praktikoa. Ez zara oso praktikoa, bueno, zuk uste baino praktikoagoa nik uste. Ez dakit. Baina euskara oso kuriosoa da ikertzeko. Eta adibidez nire tesia euskarako fonologiari buruz izango da. Ados, interesgarria. Hori irakurri beharko dugu, kotillatu beharko dugu. Solo al asfalto noresta uda barriko zainago zure udagoiena barriro noiz etorriko. Aso nire udara arte gabeline bat oiake alotxatia ez baizina bar zu iluztuko zinake. Bada karga astero, bada kaneko motibo meteran zolada kedan arren esan estazu barriro. Aupazu! Abestu barran estribilloan, baina sobran txutituta utzi nauzu? Ostekoa, aupazu, gorazu, ederra benetan. Moskun errusiera ikasten ari den neska baten berri eman digu Xabierrek, Nagore Landeta. Unibertsitate barruan sartzen saiatuko gara, errusiar burokraziak saihestuz. Ez omen da batere erraza. Ez dakate ordenadoreriken barruan, da nahi txugue papelez.
Da, Sovietar Batasunera viajetxeko bat ditxo. Bai, ez? Osa, dena bate digitalizatu dut. Bate digitalizatu, da, kasu ite guen. Ba, nien jamagu itzi nakom natu dlia txetiria, niet? Idea, dvada. Bi bakarrik antzatzez eskat. Hitz egiten du, Bueno, ematik, baietz. Bi bakarrik antzatzez eskat barrura. Pozik zaudete, Euskal Herritik atari izanarekin, ez? Bueno, bai, nik guztu da naukam, nik guztu da. Bata besteari egiten pale, Bai, faltan botatzen du ere. Hemen, Euskal Herrian oso ondo bizi da bat, hemen oso ondo. Nik guztu da nauk beste oso ezagutzen duzu, asko ikasten da nik esango nuke. Oso ezberdina da, orduan egunero zer ikasten duzu beti, bai. Zeure buruari buruz ere, ez, suposatzen dut. Hizkuntzak, kultura, asko ikasten da, orduan berezi da pena nik uste ateatzean ez hemen. Eta etzarete bakarrik sentitzen otutan hemen? Bueno, hemen elkarrekin gauz, etxea behar dugunean, eta bai. Bueno, jende asko bai ezagutzen dugu, bai, kanpokoak eta errusuakin erlazioak dutzia batzutan zailagoa. Zailagoa, bai, ez? Osa, lagunen artean errusiarrak oso gutxi. Eta? Ez, da, Pasiba. Ja. Borratzeko esan aurretik. Borratzeko esan aurretik. Bai, hori da. Esan ziguten borratzeko aurrekoan Plaza Rojan. Burokraziarekin topo egin eta bagoaz Moskuko hotzaren bila. Hauxe da Moskuko metroko, nagola esaitxain urrutira joan, joan. Moskuko metroko estazioniz sakonena. Jo, hau bitxua, Bai, eskaileroik? Dauzka bi berreun metro izango ditu gutxien, ez dakit, asko. Zu bukara ikusten, zu? Ez, pasatzen dituzu hemen 5 minutu igotzen. Bai, ez? Asko dauz luzeak, baina hau da luzeena. Bai, ez? Baina bai, hemen metroan beti dauz nolakoak, eta ematen dugu hemen bizitza. Tentzioa ditzen du, gaina jendiak eginean ez du hitz egiten. Osa, isiltzen bagea gu, bakarra gara. isiltasuna da, Bai, ez? eta dituz jendea sako da. A ver. Txino guztia beka Bueno, justu bai. Oain txino da. Horrek txinoak dauz, baina errusiarrak ez dut egiten. Hau da, Bigarren Mundu Gerraren museoa, garaipenaren museoa. Garaipenaren museoa, nola deitzen diote Bigarren Mundu Gerrari? Euskeraz, aberri gerra handi, aberriaren gerra handi, edo izango zen. Ulerkorra da, norbait, nolabait, behaiek dakaten jarrera hori, azken batian hiltzian 20 milioi ruso. 20 milioi? Soldaduen eta zibilen artean 20 milioi ruso, orduan. Salvajia izan zen, behaientzako oso gogorra izan zen, eta oso heroikoa nolabait behaiek irabazi izana. Berlinaino heldu izana, eta behaientzako da oso garrantzitsua, oso... Nahi harritzozoztana museo edo parke honetaz eta askotan da ez dela bat ere tragikoa. Zara olako museo bat Alemanian edo beste leku baten eta nabarmentzen da olako pena eta... 20 milioi hil zirela? Bai, baina hemen da, irabazi dugu eta baitu nola... Bai, da... Enfoke militarista. Eta aurrekan aurrak ere ikusi genituen militarrez jantzita, ez dakitze... Bai, eskola militarrak egongo din, bai. Eskola militarrak, txiki-txikitatik. Prestatzeko, denbora guztian nabarmentzen da nahi dutela prestatuta egon. Ez kanpotikan guretzako bai erraza da neurri handi batian, epaitzia eta esatia hostia, ze gaizki eta ze... Baina, bueno, beraien kultura pixkat horrelakoa da, ulertzekoa da, beraiek jasan duten, beraien kultura asko sekurea, baina belikoagoa da. Наступают вечера, убирая нас от части. Все, кто надо рядом, в этом мое счастье. В этом я... Sovietarren beste simbolo bat, aurrekoak baino askoz zatarragoa, AK-47 fusil ospetsua da. Arekin tiro egin eta sekulakoa omen da sentitzen den adrenalina erauntzia. Как твой дядя вижу, только еще пошире. Не сижу в 4 стенах, свои 24. Пока деньги моют кровь, Тольятти, батя, папа, Ростов. Я бы свернул ей шею, настоящая любовь. Впечатлюха гонит кровь, оставляя отпечатки. Не напрягаюсь, когда вопросы гладкие. Районы падки на загадки. В окошке свет не гаснет. Я раз за тех, кто даст ответ. Zer sensazio? Bai, ikustera, bai. Bai, ikustera. Bai. Eta on umir? Хорошо. Bueno. Hil dut, Hil duzu. honekin. Hartu aldo ikesu nahi bozu zu. Bai? Mosna, jatoz. Ze goikoa bakarrik ez? Bai, lehenengoa.
Ni nau. Zu ez, Zer sensazio? Ni super urduri jarri naz, ez zait asko gustatu, Niri dardarka, Bai. Indarra, oso boteria. Boteria, ez? Nik ere sentitut hori eta ze arriskutsua den sensazio hori. Bai. Ez? Sentitzen duzu... Neurri ludiko batian nik ulertzen dut, izan daikela, ludikoki, ez da, esan ezagun divertigarri esan daiteke. Baina, ematen dagoen botere sentsazio horrek, hau pertsona batekin... Claro. Ez niri esan dit, Esan dit, eman diot 4 aldiz, baina esan dit, en plan, honekin, hilda egongo zan pertsona. Claro. Esan dit, hau da, en plan, horti dau bihotza. Claro. Hilda egongo zan. Eta manditolako... Badira dagoeneko egun batzuk hemendik itzulika gabiltzala, eta Nataliak beste euskalonski baten berri eman dit, Oleg Kulik. Elkarrekin hartzen omen dituzte euskara eskolak, eta taberna oso berezi batean lotzeko eskaintza egin didate. Bozka hemen ohikoa da, tipikoa da bozka hartzea, edo ez? Tipikoa da, baina esango nuke filosofia zure eta gure edateko desberdinak. Desberdinak dira. Euskaldunok eta errusiarrek edateko filosofia ezberdinak ditugu. Desberdinak. Zuek edaten duzue Han ondoren. Bazkal ondoren, egia da, bai. Han ondoren. Eta guk edaten dugu janariarekin. Txupito edan eta han. Eta han. Txupito edan eta han. Orduan lamena batzuk bere tripoan egiten... Laminak, esan duzu? Lamenak. Banantzen dutenak janaria eta banantzen dutenak? Bai. Orduan ez zara azkar morskontzen eta oso ona da. Orduan vodka ez da ona janaria gabe. Hori bazkarian, baina egunero ez. Egunero ez. Jaien edo... Festa egunetan edo dena delakoetan, eta afaltzeetan lagunarekin, baina ez da egun guztian. Eta normalian, nire ustez, hiri handietan ez dute edaten vodka. Normalian, baina herrixkan edo herrian, herri txikietan... Hor bai ez? Bai. Hor ohitura gehiago dago? Bai, ohitura badago. Eta Errusiako pertsona pixka bat hotzak dira. Hotzak dira. Eta vodka edatea joan, eta gero distantzia pixka bat gutxiagoa da. Hainotzak, zarete errusoak? Hotzak beroa baino gehiago daude. Bai. Eta galdera bat, hemen dugu Sobietar Batasunarekin erlazio zuzena duen apaintze bat, ez? Eta altabozetetik entzuten dugun musika Bruno Mars eta Amerikarra da, maiz. Hori zer da, ona etortzen da jende errusiarra, asko? Edo turistentza dago pixka bat prestatua, edo... Zalantzarik gabe, turista taberna hau eta turistaentzat lan egiten du. Turistaentzat eta gazteentzat esango nuke. Bale, eta hori ez dute nostalgia moduko bat? Ez da nostalgia. Zer da? Beretzat ez diversioa. Bale. Dute idealizatuta garai hori eta... Idealizita. Nik bizi nintzen sovietar garai eto ez zitzaidan gustatzen. Ez? Orduan zuk nola ikusten duzu hau? Hau ez da omenaldi moduko bat? Apaintzea. Bai? Apaintzea eta ez da ezer beste niretzat. Aizu, egira, mitikoa. Gainera, laukitxo horiekin Tetrisaren puskatxoak dirudite, After. Aha. Hau egin
Hau, berak egin zuen. Berak egin du eskuz? Bai. Hala! Oso polita, Lau urte. Lau urte hori egiten? Orain ekarri dute ona? A вы из какого региона? Саха. Nongoak? Якутия. Якутиятик. Nongo hori? Сибириан? Dos? Los cubos, 1 на 1 сантиметр. Txikiak. Zer? Pixelak, zenbat dauden, ez? Pixelak. Hau oso analogikoa da hau, baina... Bale, orduan, ditu, 6.600 eta 50 laukitxo. Hori bai lana. Ze garrantzia duen honek, ikusten da, ez? Irudimen kolektiboan honek duen garrantzia. Bistan da, ez? Kuriosoa. Ikusi aldugu. Bai, ez? Bistan da. Eta ez pop kulturan ere garrantzia handikoa da. Tetriseko irudi hori eta, Kuriosoa, ez? Leninen mausoleoaren pare-parean holako merkatal zentru bat. Bai, baina normala da, guretzat. Bai, baina esan bat da komunismoaren simbolo eta omen Gucci, Levi's eta besteak ikusten gara kapitalismoaren simbolo, hau, ez? Errusia asko aldatzen ari da, eta orain hemen kola handiagoa dago Leninen mausoleoan baino. Globalizatzen ari da, globalizazioarekin bat ator ere. Bai, Errusia globalizatuta. Bai, ez? Haundia, merkatal zentrua. Haundiena Errusia? Ez, haundiena Mosku. Moskuko merkatal zentrurik haundiena. Bueno, Stalin hasi zen haunditasunaren temarekin, baina gaur egun ere ondo respetatzen da, Bai. Baina hau, honek denbora badauka, ez? Hau ez da berria merkatal zentrua. Ez da berria. Zaharra da. Тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів. Чистий розум замість голів. Zer dugu hau? Jende hemen... Hau Errusiaren errepidearen kilometro zero. Hau da kilometro zeroa Errusia osoko errepide guztiena? Bai. Orduan puntu garrantzitsua Errusiako... Egin behar dugu, ez? Zer, monedarek... Baduzuzuk? Egingo dugu? Baina zertarako egiten dute, zer dira egiten? Erdian jarri, moneda bat bota... Pentsatu, eta gero... desio bat pentsatu behar duzu? Desio bat pentsatu, eta gero, hau... Ados. Hau da, hor erdian jarri, desio bat pentsatu eta moneda atzera bota. Bai. Txampona. Pentsatu duzu ze desio botako duzun? Bai, ni bai. Eta esan dezakezu ez? Ez. Ezin da esan? Ezin da. Venga, ba, kontuz, Listo? Bai. Julia eta Ibanen etxean izan nintzen lehengoan, eta Euskal Herriarekiko maitasun harremana daukatela jakin nuen. Gaur, afari baten aitzakian ez ustekoa emango diet. Ea nola hartzen duten. Osasuna, berriz? Horazuek. Ez dut orain arte zer esan, baina afaltzen ari gara hemen Moskun, baina Donostin gaudenaren sentsazioaz, ez? Bueno, oso garrantzitsua da guretzat. Gure toki gogokoena da. Bai, ez? Bai.
egunero Donostian bazkaldu eta Donostian afaltzen duzu orduan. Bai. Aizu bueno. Eta intxalada? Hori da, heldu gara puntu kumbrera, ez? Hori da entsaladilla rusa? Bai. Hau da. Eskerrik asko. Bale, ezberdina dirudi, Bai. Aragia dauka... Aizu orduan, entsaladilla rusak aragia du. Bai, beti. Eta zer moduz Errusiako xokoldaritza? Berezia, ezberdina, baina oso ona. Oso ona. Agian, sukaldaria gati da, ez? Sukaldari ona dugulako. Ez? Aizue, zuek nolatan egiten duzu euskaraz? Ekasi genuen. Gure añetiko lagunei sorpresa bat egiteko. Zuen oinatiko lagunei sorpresa bat emateko, zuek ikasi zenuten euskara. Bai. Batzuk, sorpresa bat emateko, erosten dute bonboi kutxa bat, edo opari txiki bat, edo... Zuek euskara ikasi zenuten. Bueno, lehen aldiz, oinatira joaten aurretik. Bueno, kurtso bat euskara hartu genuen. Bueno, eskerrik asko, kaixo eta... Bale, horrelako gauzak ez, oinarrikoak. Eta oso interesgarria zen. Eta horrein dela 10 urte. Bai, eta gero asko gustatzen zaigu. Bai, eta gara honetan, Cervantes Instituto, Moskun, gaztelania ikasi genuen. Gaztelania orduan? Bai, eta eskatu genuen... Kurtso bat, euskara kurtso. Eskatu egin zenuten, euskara kurtso bat. Bai. Oso zaila. Bakarrik termino hauetan entzutea, errusiar batzuk, guretzat gauza handia da, oso handia. Eta, are gehiago esan ditut, lagun batzuei sorpresatxo bat emateko euren hizkuntza ikastea, detaile bat da, izan daiteke, edo eta esfortzu handiz egindako detaile bat, baina zuek uste baino askoz gehiago esaten du, zuen gandik. Eta orain ari garela, barkatu, baina txaketan zerbait ekarri dut, honek ari du, segundotxo batez, bai? Bueno, eta orain, zuen lagun batzun partez, oparitxo bat. Zer da? Zer da hau? Iban. Bizipoz. Bizipoz, ezagutzen duzu, Eta txantxikoak, bai, bizipozen... Biratu, txantxikoak. Bai. Oinatikoa? Ez polita da. Eta gero bizipoz... Bueno, kafean... Bai. Asko gustatzen zaigu. Bai, zue, hortaz gain, beste opari txiki bat ere ekarri dizuet. Kaixo bikote, hemen gaude, Leguzka taldeko oinatiarrak. Programaren grabazioa dela eta atzeska begirata botatzerakoan gogoratzen dut ezagika. Orain dela 10 edo 12 urte Madrilen ezagutu ginenean, ondoren Mosku zuen herrialdia irakutsi egintu zenean, eta jakina, bueltan lehenengo aldiz oinatira hurbildu zinetenean. Gogoratzen dugu zein azkar maitemindu zineten gure itxuraz, gure hizkuntzaz eta gure herrialdeaz, eta arrezkero urtero oinatira etortzen zarete. Bai, zenbat irtera, janari, kriantza, kontu eta bizipien konpartitu ditugu. Eta aurten ere hemen gaude zeuen zain. Bueno besterik gabe agur bero bat bilatzen dizuego oinatitik. Musu handi bat. Musu handi bat, bikote, agur eta laizter arte. Ai. Polita, Nor dira? Roberto eta Nekane. Gure lagunak, unetiko lagunak. Bai. Asko maite dituzu, ezta? Bai. Hombre, eurek zuek ere asko maite zaituzte, biztan da, oparitxo hortaz gain, audiotxoa bidali dute. Ez polita. Polita, ezta? Eskerrik asko. Osasuna, bai? Gora zuek, hola segi, bai? Грушевого вкус лимонада и деда жжет обрезку сада. Потрескивает интересно в костре наши с братьями детства. Как пахнет в сарае солома, как звонко во всю мамья дома. Все взрослые добрые люди, казалось всегда это будет. Errusia garaikidea ezagutzen ari gara egunotan, baina iraganarekiko ere interes handia daukat. Olegekin lotu naiz, kontu interesgarri asko omen baitauzka geurekin konpartitzeko. Enparantza gorria,
Rusiako enparantza gorrian. Gorria leku nagusia Rusiako da. Garrantzitsua, ez? Simbolikoki. Simboliko, oso simboliko. Dore hau Spasskaya deitzen da. Eta erloju hau Rusiako nagusia da. Erloju nagusia Errusian. Errusian. Urte berrian gauan dena eriak telebistan ikusten ari dira eta amabietako kampaiak kopa txanpanianekin topa egin dute. Urtean behin, Errusia guztia ari da erloju horri begira. Horri begira, bai. Leku hau beribila. Lobnoje mesta deitzen da. Erdi ardeko menditan regiko legek berriak ematen zituen. Gizon bat bobinarekin, zon denak lege berria eman du orduan. Arbizun bandoa bezala, ez? Bandoa ematea bezala, kale-eskale, hor jartzen ziren. Bai, eta kriminali buruak moztu zituen. Mozteko ere hor, ados. Puntu garrantzitsua hori ere, ez? Orduan, bai. Zu non jaio zinen, hemen Moskun? Ez, Errusian bai, baina ez hemen. Nungo zara zu? Uralean, Ekaterinburgoan. Eta gero Ukrainian. Ukrainian bizi izan zinen? Bai. Orduan, zu zer zara? Errusiarra, Ukrainiarra, Sovietarra, Ni Errusiara etniko naiz, Ukrainiara estatutara ciudadaniju, eta hemen bizi naiz eta lan egiten dut. Hemen Moskun bizi eta lan. Sergei Yagov, Mausoleo badakizu. Bai. Leninen gorputza dago, ez da? Leninen gorpuko dago. Musulmanei Meka berdin. Vale, musulmanentzat Meka bezala, Leninen mausoleoa. Gogoratzen dut nire aitarekin aldi batez bizita egin ginen. Eta hiru eta erdi ordu hileran mausolea sartzeagatik eta Lenina gorpua ikusteagatik. Figura garrantzitsua, ez? Figura garrantzitsua, bai. Orain ez da arazo handia sartzea. Sua amaigabe ondoan. Soldadu ez ezagunen omenez da sua. Eta ez da izaltzen? Ez da izaltzen eta guardia beti babesten dute. Noiztik dago zu hori, martxan? Hogeita bostetik aniversario hogeitaren gera bigarrena munduko zen. Zuk askotan ematen egiten dituzu gida turistikoak? Bai. Bai? Bai. Nori? Nire lankidei. Eta lankideak nongoak dira? Nongoak euskaldikoak. Euskaldunak? Euskaldunak. Euskal herritarrak? Euskal, bai. Baina, nun egiten duzu lantzuk? Enpresa euskalduna. Enpresa euskaldun batean egiten duzu lan? Bai. Zer enpresa da, egin daiteke? Tubacex. Barkatu? Tubacex. Tubacex, eta euskalduna da? Euskalduna da, Laudian eta Amurrian. Laudian eta Amurrian. Odiak egiten ditu. Eta lanean laguntzen dizu euskarak? Bai. Euskal Herrian, enpresa horretan, zenbatek egiten dute euskaraz? Eguneko 30 ulertzen dute. Eguneko 15 hitz egin ahal. Eguneko 15 hitz egin dezake. 30 ulertu, 15 hitz egin. Eta zuk Errusiako lankide batek euskaraz? Bai. Hori ikaragarria da guretzat, Ez dirudi
Ez dirudi erraza sartzea, ez, Kremlinean? Ez da erratza. Sartzea, eta kamarekin, eta poltsarekin, mochilarekin. Oso zaila. Oso zaila. Ez du esan didate barru hortan, dagoela kanpai oso handi bat eta kainoi oso handi bat. Bai. Hala da, ez? Bai. Eta erabili izan dira? Ez. Sekula? Sekula. Zertarako dira orduan? Homenajez erregia. Erregiari omenaldi bezala egin ziren? Erregian omenaldi. Eta munduko handienak dira? Munduko handienak dira. Erregi kanpaia deitzen da Handiena delako. Hizkuntza bakarra daukagu euskaldunok eta zenbat sofrikario eragiten dizkigun. Baztera kontatu didate, geurea bezala arriskuan dauden 50 hizkuntza daudela Errusian. Ongi entzun duzue 50. Haien alde lan bolondresa egiten duen Karina Mixentxobarekin lotu naiz. Pentsatzea hemen, une honetan 50 hizkuntza daudela galtzeko zorian. Pasada bat da, Eta adibidez orain, kopura honetan badaude hizkuntzak bi hiztunekin edo ehun hiztunekin eta bere hiltzerekin galduko da hizkuntza osoa. Hala ere, dokumentatu egongo da. Horregatik eremura joaten gara, grabaketak egiten dugu, eta ere iztegiak egiten dugu, idazten dugu, bai. Bi hiztun dituen hizkuntza bat badago? Badago adibidez nifhi hizkuntza. Japoniarekin mugan dago, Japoniarekin mugan. Badakizu Sakhalin peninsula. Sakhalin. Hori dago, ekialdean, eta zuk dokumentatu duzu hizkuntza hori? Bai. Kontua da Errusian kopuru handia da hizkuntzen zenbakia. Bai? Asko dira? Asko. Errusia mailan? Bai. 150. Bai. 150 hizkuntza dago Errusian. Lan horrek militantzia kutsu bat ere badauka, suposatzen dut, ez? Eta esmatu duzu zenbat kobratzen dut? Zer, 600 euro, horako zerbait? Zientzia akademian kobratzen dut 1000 rubloa, eta 1000 rubloa da 15 euro. Hilabetean? Hilabetean, bai. Erabateko militantzia da. Bai. Eta badakizu adibidez Euskal Herrian badago web orrialde bat, deitzen da ahotsak.eus. Ahotsak.eus. Bai, eta han bideotegia da, euskalkien bideotegia. Eta orrialde oso bezalakoa daukago. Horren antzeko zerbait. Bai, eta baina gure kasuan ez dira euskalkiak, baizik eta gure hizkuntzak, bai. Ez dut euskara? Hemen hainbeste hizkuntza izan eta zuk euskara ikastea hori nondi dator? Lehenik Ibero-Romanikako hizkuntzalaritza ikasi dut. Eta han Txeparreko erakurle bat etorri zen. Zaila izan da zuretzat euskara ikastea? Esan nahi dut, ez zen hain zaila, baizik eta zen oso erabilgarria. Euskararen ondoren, euskararen ikasketak ondoren, jada beste hizkuntzak jada erazagoak eruditzen zaizkit. Bai, ez? Bai. Horregatik izan da erabilgarria euskara, Euskara ikasi eta gero, dena erraza egin zaitzu. Beste hizkuntzekin. Ados. Zer duzu horrek, iniz ikusten? Tatuaje bat da, erloju moduan. Hemen euskaraz? Hemen euskaraz, bai. Horatzarekin euskarara. Eta beti ere hizkuntzen kutsuarekin, ez? Bai. Hainbeste maite dituzun hizkuntza horiekin, ezta? Zer garrantzitsuak dira oso zuretzat hizkuntzak? Noski. Eta hizkuntza gutxituak are gehiago? Are gehiago. Bai, ez?
Galdu arte edo galdu aurretik behintzat soluziorik duten hizkuntza hauek edo... Hizkuntzalaritzan ez ezik, LGTB mugimenduko kidea ere badugu Karina. Ez dugu kontua aipatzeko aukera alferrik galdu nahi. Gaur, Parisko Pride paradea ospatzen da eta ezin dugu hutsik egin. Sekulako jaia da, irekia, jatorra eta koloretsua. Ikusita, bideo honetan bezala LGTB kolektiboak baduela hor, kolore bat, bizitasun bat, indar bat ikaragarria eta indar bat hor dagoela, ez? Zuzuste indar hori hemen ere kolektibo estali horretan badagoela eta noizbait aterako dela? Kontua da ez da soilik jaurlaritzaren ikuspuntua, baina ere gizartean ikuspuntua. Denbora asko behar dugu gizartea ohitura aurkitu honekin. Daukagu lege bat, eta lege honekin gay manifestazioak jada interpretatzen da propaganda bezala. Jada penal kodigoan artikulu bat. Kodigo penalean? Bai. LGTB propagandaren aurkako... Bai. Zergatik da hori? Zergatik uste duzu? Hau da Elizaren influenzia, gero erregimenen influenzia. Nola bizi da hemen gizarte errusiarrean emakumearen egoera? Ze Europan gero eta debateak gero eta presenteago dago, behintzat presente, ez? Eta hemen ere, ari da... Egoera hau zaila da, oso zaila, adibidez, Errusian existitzen da lan-zerrenda bat, eta lan-zerrenda honetan dauzka lanbide desberdinak, emakumeek ezin dute lan egiten. Eta zerrenda oso luzea da, 900 lanbide dira. 900 lanbidetan, emakumeek ez dutela lanik egiten. Debekatutak dira. Debekatuta? Bai. Ez dutela lanik egiten, baizik eta debekatuta? Adibidez, itsasontzean edo ere metro konduktoreak. Emakume bat ezin da metro gidaria izan? Bai. Benetan? Bai, benetan. Udazken koloretan Manen lurrinak zeharkatuz Itazoroit taiganak Udazken koloretan Manen lurrinak zeharkatuz Itazoroit taiganak Zuaiz biziaren Edizpean orpondoa Horrearen hilobi Horiz eta goriz Dena lokarturik Dena lokarturik Hau pazu, eskapo da, hau. Eixoa. Bagoaz, Mosku. Esan didate ez zarela irri egitekoa, baina ez goaz geuretzat itxirik egon zaren sentimenduarekin. Ez horixe. Urrumak eta malkoak, kantu eta lo, zeru naiz lurrazpi, atzoko eta gaurko, ederra zara zeure gorrian, Mosku. Ederra zeure gogortasunean, eta hala eramango zaitugu beti, hemen, barru-barruan.